etorri gara Baionara, gure elkartasuna adieraztera, bai herriera taldeari, bai euskal preso guztiei, eta nola ez, Agok Martinen presoari eta bere familiari. Uste dugu oso egun garrantzitsua dela gaurkoan, inoiz ez da batu, aspaldidanik ez da batu horrenbesteko jendea euskal preso politikoen alde. Eta esan behar dugu, beraien eskubideak errespetatu behar direla, Frantziako eta Espainiako estatuei esan nahi diegu pausoak eman behar dituztela bakearen alde. Badago bide horria diseinatuta Aieteko konferentzian eta bada sasoia pausoak eman ditzaten norabide horretan. Alde batetik, sakabanaketarekin amaitu behar da, beste alde batetik, gaizo dauden presoak askatu behar dira eta beraien eskubideak errespetatu behar dira. Eta doktrina Parot bertan bera utzi behar da. Beraz, gure elkartasuna eta gure aldarria preso politiko eskubideen alde.